Baloiaren atzetik doaz hogeita bi Jokaldi bikainak da hamaika opari Futbolaren munduan kontu zarugari Ez gara jalda ezagun bertain jokalari Zoropila, zoropila Ostiko talokazpilaz Kaixo denoi beste behin, gaurkoan abenduak 17. Enuk esango proiektu hau hasi genuenean, baina dagoeneko 9. saioa grabatzen ari gara, eta nola ez, beti bezala nire alboan, Josemari Ibarburu. Josemari, zer moduz? Arratsaldeon, Gabon pixka gehiago, pixka berondo grabatzen ari gara. Ondo, hementxe, zer handezun bezala, abenduak 17, Gabonen atarian. Eta bueno, gogotsu ere pixkat, Santo Tomas egunerak eta horrelako jaiak ospatzeko, bakizu txistorra, taloak, gero berondo goturroiak, polboroiak, bueno, ez dakitzu gozozalea zean, gazizalea zeran gehiago, baina, bueno, Gabonak denetarako aukera ematen dute. Denetarik. Egia da, San Tomas eguna handia dela, Donostian eta Euskal Herriko beste hainbat herritan. Zoritxarrez hemen Bartzelonan San Tomas eguna ez da gehiegi ospatzen, baina beste urteren batean Donostiara gerturatzeko aukera dugan. Baina gaurkoan, aipatu du moduan, abenduak 17, gustatuko litzaidake Josemari errepasatzea pixka bat, ze pertsonaia jaio ziren gaurko egunarekin, eta horietako bat esango nuke Realeko presidente handiena dela. 1974an jaiotako Realeko presidente ohia. Ez dakit asmatu dezakezun. 74an? Bai. Presidente Puska, oroitzapen oso onak utzi dituena, Reala Iñaki Badiola. Iñaki Badiola, gaurko egunarekin jaio zen, 1974 urtean. Beraz, hemendik zorionik beroenak opa dizkiogu. Eta beste bi jokalari ere, auskalo, hemen enpresa gizona dela jartzen du, imaginatzen dut, Ala zen. Futboletik haratago, enpresetan ere ibiliko dela bere lanak egiten, ala moduan, baina ibiliko dela. Eta beste bi futbolari ere gaurko egunarekin jaio ziren, 1997 urtean Gaizka Larrazabal, Lezamatik pasatako jokalaria, ondoren Zaragozan edota Amoreibetan ibilitakoa, eta azken 3 denboraldietan Portugalen dabil jokatzen, Casapian, talde historikoa da, eta hortxe dabil lehen mailan, egia da beti beko postuetan dabilela, jaitsira postu horitatik oso gertu, baina esango nuke esperientzia moduan ere, Portugaleko esperientzia hori polita izaten ari dela Gaizkarentzat, eta bestetik 2001 urtean, Irunen, Inigo Aristimuño jaio zen, gaur egun Angeluko Jenetz taldean dabilen jokalaria, eta gaur bertan deskurritu dana, Angeluko Jenetz taldea euskeraz, Angeluko Isatxak dela. Bakizu nere frantsesa ez dela honena, eta gaur bertan deskurritu dut, Angeluko Isatxak dela euskeraz. Beraz hemendik ere, bai Gorkari eta Gaizkari eta Inigori barkatu, zori horik beroenak opa dizkiegu. Bai, bueno, Larrazabalen historia pixka ezagutzen nuen, bere aita kaso futbolari hobea izan zen, Aitor Larrazabal. Ze Atletiken jokatu baitzuen, 1980etik 2008 urtera arte, beraz, sekulako ibilbidea egin zuen Atletiken bakarrik, eta bere semea, pixkat gehiago iritsi zen Atletiken mintzat, bere semeak ere debutatu zuen Atletiken, baina ez zuen lortu mantentzea, lehen taldean. Nik ikusietan ez gaurko futbolarekin lotuta gutxi, baina gaurko egunen ez ere Manny Pacquiao jaio zen, boxealari filipinarra. Naiz inoiz oso boxeo zalai ezan ni, naiz eta ETB-en galdu dituten orduak, boxeo izarrak ikusten, Pedro Mari Irigoyen eta Manu Maritxalarrekin. Ez dakit, zu noiz boxeo zalai izan ziren? Nik aitortu beharra dut, kaso 16 urte nituenean edo, nire aitarekin Lasesarrera joan nintzela, ostiral gau batean,
boxeoa ikustera, eta bertan zirela ITB-ko kamarak ere. Esango nuke joan naizen lehen aldia izan zela, eta baita azkenekoa ere. Baina gozatu nuen, egia esan. Esperientzia polita lasesarren beti. Bueno, hortxe, nik ere ez dut gehiagi jarraitu, baina, bueno, bani pakiago dakit oso ezaguna eta oso ona izan dakoa bere garaian. Eta hori ba, ez gaurko egunez zuki ditugun pixka bat kuriosidadeak edo jaiotzak edo horrelakoak. Bai, eta oraintxe beste jokalari bat aurkitu dut, hau bai nuela ezagutzen, baina esango nuke soropilerarako oso aproposa dela. Juan Jon Remigio Kuyami Baz, Donostian jaioa, 1972an, esan bezala euskalduna, baina nazioarteko futbolean Ekuatore Ginearekin jokatu zuen. Gainera, Realeko arrobikoa. Sansen 127 partidan, lehen taldean Wikipediaren arabera 10 partida egin zituen, 93 eta 95 urteen artean, eta ondoren Figuerasen, Recreativo Huelvan, Ceutan, Burgosen, Sabadellen, Palentzian, Lemoan eta bere kirol ibilbidea Zarautzen amaitu zuen. Gainera gaur Zarautzekin harremana duen beste zerbait ere ekarriko dugu saiora, baina hori pixka bat beranduxeago aipatuko dugu. Joni Kuyami bai, badakit gero Gipuzkoar futbolean zehar entrenatu zituela talde batzuk, Turin adibidez eta besteren bat, baina gauza askoz gaitz dakit, baina bera, hortxe, Joni Kuyami ere gaurko egunez jaio zen. Berari ere nola ez, besarka handi bat. Bai, eta bukatzeko azken txorakeria eskatzeko, San Tomas eguna aipatu dugula, aurtengo txerria Elgetako arantzeta baserretik dator, eta Poxpolin izena aukiko du. Poxpolin, Bai, 350 kiloko animalia. Bueno, honen apadio dugu Poxpolini, esango nuke ez duela gehiagi iraungo, baina, akigu horrelakoa direla gabonak, bere gauza honekin, bere gauza txarrekin. Eta gauza honen artean, esango nuke, honetan, jende honarekin gehiago elkartzen galela, kaso, opariak, pixka bat denetarik. Eta gaurkoan, guk ere saiora zerbait berezia ekarri nahi genuen, gabonak gertu ditugulako. Gaurkoan ez da jokalari profesional bat, naiz eta izan zitekeen, eta esango nuke Gipuzkoako zelaietan ere milaka eta milaka gol sartu dituen gonbidatu bat dugula. Askotan saiatzen gara ez, lehen maila, bigarren maila errepasatzen, baina handik bera ez gara gehiegi aritzen lehen federazioaz, bigarren federazioaz eta hirugarren federazioaz. Eta pixka bat horren inguruan hitz egiteko, noizean behin, ikusiko dugu ez, zenbatetan, 3 astetik behin, hilabetean behin, bera nahi duenean, hau bere etxea delako, gurekin izango dugu Iñaki Maiz jauna. Iñaki, arratsaldeon eta ongi etorri. Arratsaldeon, Gabon, bikote, horrelako sarrera batekin gustu ematen du. Saio hontara, edo podcast, ez dakit nola definitu ez duten, podcast, irrati saio, hontara etortzea. Improvisazio saioa dela esango nuke ez, bakarrizketak izan ohi diren moduan, askotan, horrelaxe ibiltzen gara, baina esan bezala, gonbidatua eta nahi duzunean hemen izango zara barkatu. Aipatu dugu, Jon Kuyamik bere kirol ibilbidea Zarautzen amaitu zuela, 2006-2007 urtean. Okerrez banago, zuere oraintxe bertan Zarautz aldean, zaude? Hori da, azkenean bizitzak leku batetik beste eramatea gaitu eta duela urte betetik hemen txenabil Zarautzen sustraituta. Zarautz gainera, okerrez banago, gaur egun aurtengo denboraldian 3. federazioan dabil, momentuz beko postuetan horixe borrokan, eta horixe bera ekarriko dugu gaurko saiora, ez? Beko liga horietan, 3. federazioa, 2. federazioa eta lehen federazioan, dabiltzan taldeen inguruan mintzatuko gara, pixka bat ea zein den bolada, nola dabiltzan taldeak, bertako jokalariak, eta gaurkoan ere, zakit, ze prestatu duguzun, ez? Lehen saiorako. Hori da pixkat sekzionen asmoa, lehenik eta behin puntualizazio txiki bat, printzipioz sekzioaren izena lokatzartean da, eta ia da lokatz kontzeptuak konotazio negatiboa baduela, ezta? Neri futbola sailkatzea ez zait gustatzen hitz egitea benetako futbolari buruz edo lokatzeko futbolari buruz, baina bai nahiko nukela puntualizatu benetako futbola baldin badago, beko kategoria hauek gertuago daudela futbol profesionala baino, benetako futbol hortatik. Baina, puntu filosofikoa alde batera utzita.
lehenengo sekzio honetarako gustatuko litzaidake pixkat, eta hori da prestatu detena, gaur egun bakizue beko maila horietan lehenengo federazioa, bigarren federazioa eta hirugarren federazioa daudela, baina pixkat nola iritsi geran maila horietara. Orduan, historiaren laburpen txikitxo bat egingo dizuet, espero gehiegi ez luzatzea. Bikain. Vale, hasiko naiz. Banatuko dugu ditugu euskal taldeak Espainian eta Frantzian jokatzen duten arabera, orduan hasiko naiz gaur Espainiako beko kategoriak errepasatuko ditut. Orduan, Espainiako lehenengo mailako lehenengo denboraldia 1928 eta 1929ko denboraldi hori izan zen, eta bertan euskal taldeak ziren gehiengoa eta 4 euskal taldek parte hartu zuten. Getxoko Arenas, Athletic, Reala eta Real Union. Horiek izan ziren lehenengo parte hartzaile euskaldunak, lehenengo liga hortan. Urte berdinean, 1928-29 denboraldian, lehenengo Espainiako bigarren maila ere jokatu zen, eta bertan 2 multzo zeuden. A-multzoa, benetako bigarren maila zena, bertan Alavesek parte hartu zuen, eta B-multzoa. B-multzoa izan zen urrengo urtean, 3. maila izango zenaren aurrekaria do. Eta bertan parte hartu zuten Osasunak, Tolosak eta Barakaldok. 3. mailaren lehenengo denboraldia izan zen 1929-1930 denboraldia, eta bertan 33 talde 8 multzotan banatu ziren, eta bertan ditugun taldeak, euskal taldeak, apuntetan galtzen nizela, hori Barakaldo eta Atletico Aurora Pamplona. Ikuste dut, enez informatu, baino Osasunaren aurrekaria usteet izan daitekela. Atletico Aurora, izen... Atletico Aurora Pamplona. Izen polita. Polita, bai. Eta urte hortako 3. mailako garailea Castellon izan zen. 3 eta 2 irabazizion. Talde historikoa. 3 eta 2 irabazizion Huelbako rekreatibori. Pixkate urteetan aurrera egingo dut, gero, 1977-1978 denboraldian bigarren B maila sortu zen. Vale? Eta bertan, 80 taldek, 20 taldetako 4 multzotan jokatu zuten. Bakizuen, bigarren B maila guri larun bat arratsalde asko salbatu dizkigu ETV baten. Eta badakitzuei galderak eta gustatzen zaizkizuela, badago talde bat, euskal talde bat, hobeto esan da, 3 talde daude parte hartzaile gehien dituzten artean, bigarren B mailan, 35 parte hartzerekin, 35 denboralitan jokatutela bigarren B mailan, euskal talde hori asmatzen dezuten zein den. Lehen saioa eta dagoeneko erronkak ekarrizkigu onera, Jose Mari Nekik. Bai. 3 talde... Etxeko lanak eginda. Bat aipatzearren nik esango nuke akaso Real Union bertan egon daitekeela. Ondo botata, Josu, baino ez da erantzun zuzena. Kale. Jose Mari, zure laguntza da. Zalantza daukat, egia bigarren mailan urte asko, baina ez dakit bigarren B mailan ere hainbeste dituen, Eibar esango dendik. Oso ondo botata, baina nahastuta zaudete biak. Talde bizkaitar baten bilan abil. Barakaldo izango da. Alaxe da, Jose Mari. Barakaldok, Kultural Leonesa eta Pontevedrarekin batera, 35 denboralditan parte hartu du bigarren B mailan. Eta ja gaur egungo egoerara ekarri digun azken aldaketa 2021-2022 denboraldian eman zen. Denboraldi hortan lehen aldiz bigarren B maila desagertu zen, eta 2 kategoria berri sortu ziren. Lehen federazio maila eta bigarren federazio maila. Eta 3. mailari ere izena aldatu zioten. 3. federazio maila deituz. Orduan, pixkat, imaginatzen dut guk ditugun, zuek dituzuen entzule gehienak futbolzaleak direla, baina, behar bada futbolzaleaz den baten bat ere erreskatatu dezakegu. Orduan, pixkat esplikatuko diet federazio kategoria bakoitzak nola funtzionatzen duen. Orduan, lehenengo federazio mailan 2 multzo daude, 20 talde multzo bakoitzean,
eta gora igotzen dira, bigarren mailara, multzo bakoitzeko irabazleak, eta gero beste bi talde playoff baten bitartez. Eta multzo bakoitzeko azkenengo bostak bigarren federazio mailara jaisten dira. Bigarren federazio mailan 18 taldeko 5 multzo daude, irabazle bakoitza lehenengo federazio mailara igotzen da, playoff bitartez beste 5 talde, eta multzo bakoitzeko azkenengo 5 taldeak bera jaisten dira. Eta gero aparte, hemen kasu honetan playout bat dago. Beste bi talde erabakitzeko, zintzuk 3. federazio mailara jaitsiko dira. Eta ja azkenik, 3. federazio mailan 18 taldeko 18 multzo ditugu, guztira 324 talde. Multzo bakoitzeko irabazlea bigarren federazio mailara igotzen da, beste 9 talde playoff bitartez, eta talde bakoitzeko edo multzo bakoitzeko azkenengo 3 erregional mailako ligetara jaisten dira. Hau da, benetako lokatzartera jaisten dira. Esan dizuan bezala, gaur ez gehiagiz luzatzeko, Frantziako beko kategorien errepaso historikoa beste saio baterako utziko dut. Eta orduan, orain zentratuko naiz, gaur egungo denboraldian gure euskal taldeak kategoria hauetan nola dauden errepasatzera pasako naiz. Orduan, lehen federazio mailan, nahiko azkar pasako naiz, bertan 4 euskal talde ditugu, Bilbao Athletic edo Athletic B, Arenas de Getxo, Barakaldo, eta Osasuna B edo Osasuna Promesas. Ez dakiz fijatu zeraten edo ez, baina, bueno, 4 taldea hauek sailkapenaren erdialdean daude, nahiko egoera komodo batean, esan dezakegu, 4 puntutan aurkitzen dira, bata bestaren gandik, eta ez talde bat, talde hauek ez daude ez playoffean sartuta, baina ez da jaitsiera postuetan ere. Niri pertsonalki, bigarren federazioa, lehen federazioa eta beko maila hauek asko gustatzen zaizkit. Esango nukeelako orokorrean, hori zuk aipatu zu moduan Iñaki, berdintasun asko dagoela eta puntu batzuen aldeekin batzuk playoffean sartu daitezkela eta bigarren federaziora jaitsi, eta hori da gehien gustatzen zaidana, ez? Kasu honetan Euskal Taldeen grupo honetan Tenerife dabil lehen postuan, eta esango nuke beste helburu batzu dituela eta argi eta argi dela taldeko klubik onena, eta bigarren mailara berriz ere igotzea duela helburu, baina gainontzeko euskal taldei dagokienez, zuk aipatu duzu moduan, denak hor sailkapenaren erdialdean daude, eta jokalari bat aipatzearren, nik Getxoko Arenasen Álvaro Vázquez aipatuko nuke, iaz hementxe Bartzelona alboan dagoen Badalonan zebilen jokatzen, 3. federazio mailan, bera Badalonan jaiotakoa delako, eta, iaz Badalonak proiektu berri bat aurkeztu zuen, jabe berriekin eta diru asko sartu zuten klubean bigarren federaziora igotzeko. Egia esan ez zuen maila handirik eman, egia da 7 gol egin zituela, baina 3. federazioan ez zuten igotzea lortu, eta aurten badakit bere emaztea Donostiarra dela, Euskal Herrira itzuli nahi zuen edo bere familiatik gertu jokatu, eta Getxora Arenasera joatea irten zitzaion aukera bezala, eta ez dabil gaizki jokatzen, 15 partidutan 4 gol, eta enuen, espero, egia esan Álvaro Vázquez bezalako jokalari bat 34 urterekin, Getxoko Arenasen ikustea. Nik gogoratzen dut Espainolen hasi zenean oso promesa bezala zegoela jarrita, Espainiako selekzioarekin azpiko kategoria jokatzen zuen. Premier Leaguean ere jokatu zuela esango nuke, Swansea, hain zuzen ere, Galeseko taldean, baina azkenean uste baino ibilbide makalagoa eduki du. Akaso lesioarekin ere ez du zorte handirik izan, baina, eta beste jokalari bat aipatzearren, zuk aipatu duzu ez, Iñaki, Barakaldok 35 denboraldi pasa zituela bigarren B maila horretan. Barakaldon asteburu honetan bertan konturatu nintzen iaia, Sabin Merino jokatzen zebiela, hor, aurrelari moduan, Urensenen aurka 2 eta 2 berdindu zuten, gainera Urense bihar Atletiken aurkaria izango da RG Kopan, eta berak gola egin zuen 83. minutuan, berdinketa lortzeko, baina nik enekiena zen iaz Kostarrikan ibili zela jokatzen, Sabin Merino, Saprissa taldean. Eta, gainera ni duela urte batzuk bertan izan nintzen oporretan, eta udan Saprissa Guadalupe eder bat ikusteko aukera izan nuen, 4-1 gaiendu zen etxeko taldea,
Baina, bueno, enuen inoiz pentsatuko Xabi Merino Costa Rican ikustea. Zenuen aurrelari bezala talderan atentzioa ditu eta Xabi Merinoren atzetik joan ziren orduan. Bai, bai. Gainera, duela gutxi atzo bertan Barakaldoren inguruko podcast batean ikusi nuen, jendea momentuz ez da bilela oso pozik Xabi Merinorean denboraldiarekin, 2 gol egin ditu momentuz, baina, bueno, ziur denboraldiak aurrera egiten duen heinean, hobetzen joango dela, jokalari puska delako. Gaztea izango da, oraindikan, ezta? Esango nuke, Xabi Merinok dagoeneko 33 urte dituela. Ah, bueno, ze gazteago uste Bai, nuen, 33 urte apirileko apirileko batean jaioa, 1982 urtean. Ze gazteago esmino jo nuen, baina, bueno, oraindikan baditu urte honak emateko. Bai, bai, bai. Barakaldo aipatzen gaudela, ez nago ziur, baina azkenengo denboraldietan igoera esenteuki ditu, ez da? Bai, gainera, okerrez banago duela pare bat urte, 3 urte igo zen bigarren federaziotik lehen federaziora, eta aurten, bueno, iaz Maruan Sanadirekin ondo ibili zen, ikaragarri ondo zebilen jokalaria nola ez Alabesetik utzita, baina Atletikek fitxatu zuen eta geroztik, bueno, hortxe dabil lehen federaziako sailkapenaren erdialdean, ez dakit helburu zehatza zein izango den, baina, bueno, lehen federazioan egotea ere ez dela makala esango nuke. Okerrez banago 2 urte jarraian igo ziren, 3. federaziotik lehenengo federaziora zuzenean 2 urtetan. Oker ez banago, azkeneko urteetan, eta lehenengo urtean aixe mantentzea lortu zuten lehen federazioan. Okerrez banago. Bai, nik erori uste dut, Jose Mari. Bueno, ez da lehman zaizue gaizki iruditzen, jarraituko pixka eta errepasoa egiten. Eta salto egingo dugu bigarren federazio mailara. Zakit errepasatzeko aukera eduki dezuten, baina zenbat euskal talde daudela esango zenukete? Bote prontoan. Nafarrak, Gipuzkoarrak, Bizkaitarrak, denetari dago hemen. Bote prontoan nik esango nuke 7-8 inguru izan daitezkela, akaso? Bat gehiago esango denik, 10 bai. Hori da, Jose Mari, gaur inspiratuta zabiltza, Bai. 10 loteria bota berko dut. 10 euskal talde ditugu, bigarren federazio mailan, 3 Gipuzkoar, Real Unión, Eibar B eta Beasain, 4 Bizkaitar, Sestao River, Gernika, Amorebieta eta Club Deportivo Baskonia, eta 2 nafar talde, Tudelano eta Mutilbera. Eta Arabar bat, Deportivo Alavés B taldea. Bigarren federazio mailan horrela pixkate azkar aipatzearren, lidergoan oraintxe bertan Real Unión dago, azkenengo jardunaldian 5-1 irabazi ostean, eta playoff postuetan Sestao River eta Tudelano ditugu. Tudelano aurreko liderra zen, baino, eta oso ondo zebilen etxean, baina azkenengo jardunaldian galdu egin zuen, 1-2, etxetik kanpo 3 puntu besterik ez zituen Baskonia baten aurka. Eta gero, sailkapenaren bekaldean, besterik gabe aipatzea, Mutilbera eta Beasain beko postuetan, hau da, jetxera postuetan ditugula, eta playout postuan berriz Baskonia taldea. Bigarren federazio mailan horrela kuriositate moduan, nahiko nuke aipatu, seguru entratu zatela, baina duela, ezakit, aste bete edo, Lucas Sankalik Real Unionekin fitxatu duela. Bai. Fitxaketa puska, gehia esan ez usteko izan zen, bai. Ez da fizikoki nola biliko den, baina, honen hau diogu. Egia Malagan ez zuela, zorte handirik izan, eta berak idatzitako agur gutun horretan ere, nik hori dudan agur gutunik ez dakit nola esan onena ez, baina behintzat zehaztasun askorekin azaltzen zuen berak bizitako momentu guztia, eta egia da, bai psikologikoki eta bai fisikoki arazo asko izan zituela Malagan, eta irunaldean berriz ere futbolari sentitzen den, eta baduen aukera hori zelaian islatzeko. Bai, da, fitxaketa iragarri eta lehenengo asteburuan ja debutatzeko aukera izan zuen, beraz, behintzat, jokatzeko badagoela ikusi da, eta berri ona, hori, eta pozgarria. Lucas Angali berriro futbolari sentitzen dela ikustea.
Eta zuek esaten zuten bezala, hemendikan gonbitea, ezta? Soropiera etortzeko Lukasen Galeri. Zalantza izpirik gabe. Bai, oso interesgarra izango litzatekeela pentsatzen dut. Eta, bueno, bere anaia ere, orain Racingen dabilen Marko etortzekotan ere, hemendik ere konbitea familia osoari, zergatik ez. Hori da. Bai. Oso ondo, Nik, Iñaki, barkatu aipatu Josu. duzun Tudelano Baskonia partidu hortatik, detaile txiki bat azpimarratu nahiko nuke. Bakizu hemen Soropilan esperimentu batzuk egitea gustatzen zaizkigula, eta duela pare bat aste Barakaldon jaiotako jokalarien selekzio bat egin genuela. Atzeko lerroa sendoa zen, baina oraintxe bertan ikusi dudana da, Tudelano Baskonia partidu horretan, Baskoniaren berdinketaren gola, David Osipov izeneko atzelari bat egin zuela, bera Atletiken arrobian aziteko jokalaria da, eta ikusi dudanaren arabera, Barakaldon jaiotakoa. Beraz, Clementek ere Barakaldon jaiotako selekzioan sartu nahi badu, aukera bat gehiago atzeko lerroan. Oizen horrekin Bulgariarra izango zela pentsatu dut, baina Barakaldon jaiota. Bere gurasoak Rumaniarrak direla pentsatzen dut, baina bera Barakaldon jaiotakoa eta euskalduna, bai. Bida. Eta nork kenduko luke 11-kotik, Clemente jaunak? Egia da, endika bujan egalean jarri genuela bosteko lerro horretan, eta berak aurrera jokatzen duela, beraz hor esango nuke, akaso eskema aldaketa bat egingo lukela Clementek. Beti izan da, ez taktika asko besku artean ukitzen dituen entrenadorea, eta Guardiolak ez dio ezer, enbidiatzeko. Hala da. Oso ondo, pare bat proposamen ditut, borrengo jardunaldirako, bigarren federazio mailatikan, eta bi partidu hauek larun bat arratsaldean jokatuko dira, eta bi proposamen hauek izango lirateke bata Gernika Eibar B, eta bestea Baskonia Sestao River derbi bizkaitarra. Bikain, bakizu Iñaki hemen ere beti astebururako gomendioak egiten ditugula, hementxe asteburu honetarako bi gomendio, eta hortxe atento ibiliko gara, zer moduz doazen partidu hauek. Oso ondo. Eta ja nire laburpenarekin edo errepasoarekin hobeto esan da bukatzeko, azkar batean 3. federazio maila errepasatuko dugu. Hemen alde batetik Euskal Autonomia Erkidegoko multzoa edukiko genuke, 4. multzoa. Aipatzekoa lidergoan eta oso sendo 11 puntu ateraz bigarrengoari Portugalete daukagula. Eta kasu honetan azkena Añorga taldea dugu. Baina, aipatzeko azkenengo jardunaldian denboraldiko bigarren garaipena lortu zutela, Deustori 2-1 Rezolan irabazi ostean, beraz dinamika ona harrapatzen duen. Eta gero Nafarroako multzoan, 15. multzoan, aipatzekoa baita ere Tafaiako Peña Sport oso lider daukagula, 9 puntu ateraz bigarrengoari, eta multzontan ere berdintasuna dela nagusi. Ben esango nuke azkeneko urteetan ere, aipatu duzu Portugalete lehen postuan dabilela eta gainera puntu askoren aldearekin, iaz ere borrokan ibili zen Beasainekin, azkenean Beasain igo zen bigarren federaziora, baina bai Portugalet eta bai Peña Sport, esango nuke gutxienez bigarren federazioan egoteko moduko taldeak direla, eta hori ere ikusten dela sailkapenean. Bai, Peña Sport beti izan da, edo behintzat azken urteetan gu pixkat gazteagoa ginenean, bigarren B mailan oso maiz ibiltzen zen talde bat, eta agian 3. federazioa txiki, gelitzen zaio. Bueno, eta tartearekin amaitzeko, Ipar Euskal Herriko beko kategorien laburpen azkar bat egingo dut. Iparraldeko erregional bat mailan bi euskal talde ditugu, Abiron Baione B eta Donibane Loizuneko Arin Luzien taldea. Biak oso dinamika desberdinekin, bata Abiron Baione B sailkapenaren goikaldean, eta Arin Luzien berriz beko postuetan, hor dabil borrokan. Eta aprobetxatu nahiko nuke zuei proposamen bat egiteko eta gonbitea jaurtitzeko, eta ea Arin Luzienen partida bat ikustera joaten geran 3.
Horrelako gonbiteak nik ez ditut egunero jasotzen, Jose Mari, ez dakit zuk jasotzen dituzun. Baina, bueno, kontuan hartuko dugu eta ni egia esan gustora joango nintzateke, ez? Denboraldia amaitu aurretik Donibane Loitzunera. Eta ea, Arin Luzienek orain arte lortu dituen emaitza horiek hobetzen dituen. Gainera esango nuke Ipar Euskal Herrian talde historiko bat dela. Nago ziur eguneko egunean, baina esango nuke Ipar Euskal Herriko futbol talderik zaharrena dela, 1909 urtean sortua. Esaterako Abiron Baionek kluba lehenago sortu zen, baina hasiera batean arrauna eta rugbia bezalako sekzioak soilik zituen, eta futbol sekzioa pixka bat berando sortu zen. Baina, bueno, Iñaki, proposamen benetan interesgarria, bai, bai. Bai, nire aldetik ere gustora asko jongo naiz. Esan behar handik zelaia ezagutzen dudala, duela urte batzuk ikusi behin nuen aurre denboraldian Liongo Olimpik eta Realaren arteko lagun arteko bat, baina ligako partio bat bertan ikustuko aukera, ez daukat galtzeko asmorik beraz, nahi ez zutenean, iparraldera, bisitatxo polit bat. Eta Iñaki, aprobetxatuz Baionaren bigarren taldea aipatu zula, bueno, aurten Abiron Baione taldearentzat ikaragarrizko urtea izaten ari da. Nazional B mailan taldea hirugarren dagoelako. Liderra Girondins de Bordeaux talde historikoa da, 27 punturekin, baina Baionako taldea 26 punturekin da hirugarren, eta urtea hasteko gainera, urtarrilaren 10ean, Bordeleko estadioa bisitatu beharko du, Matmut Atlantic estadioa, 42.000 ikusle baino gehiago sartzen diren estadioa, eta bertan irabazten badu, Bordeaux Girondins talde historikoaren aurka, erronka zaila izango da, baina lehen postuan jarri daiteke, beraz, esan duzu, bigarren taldea ere lehen postuan da regional bat mailan, eta pozik egongo dira behintzat momentuz tortutako emaitza horiekin. Hori ere ez da plantxarra, partida hori ikustera joatea, urtea ondo azteko. Bai, egia esan, urtea Bordelen hasi eta Donibane Loitzunen amaitzea elitzateke txarra izango. Barkatu, bukatzeko ja, baino jarraitzen aldu, Karolek. Ez diren dizen. Londreseko talde batea itzuli da, Dagenham and Redbridge, aukeraz banago, oraintxe ez daukat buruan zen mailetan dagoen, baina ere azpiko mailetan jokatzen ari den talde bat, futbol profesional ibilitako talde bat, eta handabil, Londreseko talde baten. Bai, eta bukatzeko, Abiron Baione eta Girondins Bordeauxren arteko harreman txiki bat topatu dut. Badago esaterako Abironen jokatzen ari den aurrelari bat, Marvin de Lima izena duena. Uste dut, bera Baionan bertan jaio zela, baina gurasoak portugaldarrak dituela. Oso goiz joan zen Bordelera, Girondinsen arrobira, eta bertan 16 urterekin dagoeneko debuta egitea lortu zuen bigarren mailan, Girondinsekin. Debuta egin zuen momentuan, partida hartan gola sartzeko aukera ere izan zuen, beraz Girondinsek inoiz izan duen golegilerik gaztenetakoa da, 17 bat urterekin gola sartu zuelako, baina noski gero Girondinsek ere ikaragarrizko arazo ekonomikoak izan zituen. Marvin de Lima, oraindik oso gaztea da, 21 urte ditu, ez zuen beste aukera handirik izan Frantziako taldeetan, eta berriz etxera itzultzea erabaki zuen, eta orain Abiron Baione taldean dabil, oso denboraldi ona egiten, baina bi talde horien artean ere badago horrelako harremanik. Beraz, Marvin de Limak egiten duen ere gertutik jarraituko du soropilean. De Lima izan da, Peruko selekzioarekin jokatu dezake? Barkatu. Aitortu behar dut momentuz ez, baina egia da 19 urtez azpiko selekzioan jokatu duela Frantziarekin. Beraz, momentuz absolutuarekin ez du jokatu, akaso Limatik deiren bat ere jasoko du, etorkizun batean, nor daki. Malasiatik ere deiak jaso dituzte jokalari asko, akaso Perutik ere izango dituzte etorkizun batean, bai. Gertutik jarraitu beharko dago, mutilonen ibilbidea. Lehen tartea izateko lokatz artean, ez dakit zikin enaiz sentitzen, ikaragarri garbi sentitzen naiz, eta plazerra izan da, Iñaki horrelako errepaso bat egitea, alde batetik ditugun maila horien errepaso historiko bat, nondik gatozen jakitea eta noragoa zen jakitea,
eta, bueno, orain arte lorturiko emaitzak edo eta sailkapenak ere errepasatzea, oso interesgarria izan dela iruditzen zait, eta Jose Mari aipatu dugu, baina ondo badituzu, noizean behin, pixka bat emaitzak eta errepasatzeko eta ligak nola bazen errepasatzeko, Iñaki ere gurean izan barko da. Noski baietz, azkenean ondo dator hain maiz aipatzen ez ditugun txapelketetaz hitz egitea, gure euskal taldeak ere hain ezagunak ez diren euskal taldeak gertuagotik jarraitzea, eta horrelako kuriosidade eta datu ez jabetu, eta sekulako bizirik alaik dauden jokariak askotan aurkitzen ditugu horrelako taldeetan. Bai, hemen lokatzartean esango nuke askotan erdilik dauden jokalari asko topatuko ditugula, etorkizun batean, gaur aipatu ditugu pare bat, baina beti ere interesgarria da, horrelako klubak eta horrelako taldeak errepasatzen joatea, eta nola doan denboraldia. Iñaki, gure aldetik, ikaragarrizko plazerra izan da, oraintxe zarautzen lasai utziko zaitugu, afaldu edo eta nahi duzuna egiteko tartea utziko dizugu, baina esan bezala, nahi duzunean hemen gaituzu, eta noizean behin joango gara hitz egiten. Beraz, lehen aldia izan da, baina ez azkena. Hori da. Osondo bikote, plazerra nire izan da, eta jarraituko dugu harremanetan. Ondo izan, Iñaki, besarka da handi bat. Besarka bat, ondo bukatu urtea bikote. Berdin. Agur, agur. Agur. Bueno, Jose Mari, gaurko gonbidatua joan zaigu, berriz ere bakarrizketa bat bilakatuko hau, kasu honetan elkarrizketa, bien arteko elkarrizketa. Esan bezala, Iñaki noizean behin gurekin izango dugu, plazer handia bat izan da, beko maila horieri horrelako errepaso bat eman alizatea, eta pixka bat urrengo tartearekin jarraitzeko, aktualitate kontua denez, ondo badituzu, erre koparen inguruan hitz egin dezakegu, gaur esan dugu asteazkena dela, baina atzo asteartea partidak izan genituen, oraintxe bertan jokatzen ari dira, eta bihar ere partidak izango ditugu. Goazen pixka bat errepasatzera, gehien bat euskal taldeek izan dituzten emaitzak edo eta dituzten partidu horiek. Bai, oraintxe finala 16-renetako errondan gaude, atzo bi euskal taldek jokatu zuten, Eibarrek Elche lehen mailako taldea jaso zuen etxean, eta utxeta bat galdu zuen, 27 minutuan Adan Boaiar marrokiarrak sartutako golarekin, eta Realak pixka bat gehiago sufrituta, lehenengo federazioko taldeko Eldenseri bisita egin zion, eta bi irabazi zuen. Lukas Usitxek sartu zuen gola, partida gelditzeko ordura orden baino pixka gutxo falta zenean, 2 minutura berdinketa lortu zuen Eldensek, eta 85. minutuan Pablo Marinek Gedesen pase eder baten ostean, garaipena eman zion Realari. Sufritutako garaipena, baina garrantzitsua garaipena, zen ikusten ari geranez, lehenengo mailako talde batzuk kanporatu aritzen ari dira, eta hor, aste azken gauez, Osasun oraintxe prorroga luzapenean dago, partida amaitzeko 10 minutu falta dira, bina ari da berdintzen, Hueskaren zelaian, beraz, oraingoz penaltietara joango zen, Hueskaren berdinketa Iker Kortajarena euskaldunak egin du, Realean ibilitako jokariak. Bai. Eta 18. minutuan, duela gutxi hasi den partida, Mendizorrotzan, Alabes eta Sevillaren artekoa, utxe handi joa oraingoz, eta lehen aipatu dugun bezala, Atletikek bihar jokatuko du Ourenseren zelaian, Ourense lehenengo 2 mailako talde kanporatu dituela orain arte. Bai, ikusten ari garena da momentuz, Jose Mari, lehen mailako talde asko sufritzen ari direla, atzo bertan Realak asko sufritu zuen, eta gehien bat bigarren zatian ideiarik gabe ikusi nuen taldea, egia da aldaketa momentu bat dela Realarentzat, aldaketa horien artean entrenatzaile aldatu dela, atzo Jonan Sotegi izan zuen aulkian, baina jokalari asko, garrantzia asko izan duten jokalarien maila oso kaskarra izaten ari da, eta atzo ere sufrituz irabazi zuen, baina ez da lehen mailan sufritzen ari den talde bakarra. Esaterako Mallorca kanporatua izan zen, Koruñako Deportibok 1-0 irabazi zuen, Bartzelonak azkenean Guadalajararen aurka 1-2 irabaztea lortu zuen, baina sufrituta azken momentuan iritsi ziren golak,
eta zuk aipatu zuen moduan, gaur jokatzen ari diren partida horietan, Levante kanporatua izan da, kuko zigandaren Leoneko kulturalen aurka, hortxe Nafarra dugu aulkian, eta ez usterik handiena kaso momentuz, Villarrealen kanporaketa izan da, ez? Racingek 2-1 irabazi duelako, eta dagoeneko Villarreal kopatik at geratu delako. Bai, azken minutuko berria, Osasunak 2-3koa egin duen bertan, 112. Minutuan, Asier Osanbelaren gola, beraz, oraingoz, 112. Minutuan, Hueskak 2, Osasunak 3, berri ona, gorritxoentzat. Eta esan dezun bezala, bai, Villarreal berez, bueno, sorpresa edo, baina azken urteak, Villarrealen azken urteak kopan begiratuta, hain sorpresa ez dela esan daiteke, ze azken urteetan beti maila bajuagoko taldeen kontra kanpoan gararitzen ari da, eta gaur ere, ale egin du, Racingen kontra, egia esan behar da, Racing bigarren mailako talde hoberenetako bat dela, baina 2-0 aurreratu zaio, eta bukaera arte ezin izan du 2-1 sartu Villarrealek, eta azkenan ez du aukerarik izan sailkatzeko, beraz, sorpresa, kanpoan galitu dela Villarreal, Levante ere kanpoan galitu da, Celta oraintxe prorrogan dago, Osasuna prorrogan dago, beraz hori, sorpresa ugari, final 16etan. Bai, hemen formatuari dagokionez, ez dakit ze iritzi duzun, egia duela Iñakik aipatu duen moduan, federazioan eta ligan oro arrain bat aldaketa eman dira azken urteetan. Errege kopan ere duela urte batzuk formatua zertxo baita aldatu zen, eta orain finalerdiak arte partida bakarra jokatzen da. Oroar maila baxuagoa duen taldearen etxean partida bakarra jokatzen da, baina hemen zozketak ez dira zozketak eguneko egunean, baizik eta asko baldintzatuak dira. Eta gaur bertan jakin dugu, esaterako, ez soilik kanporaketa honetan, baizik eta hurrengo kanporaketan ere, final 8etan, superkopa jokatuko duten taldeek, maila baxuagoko taldeen kontra jokatuko dutela. Hau da, kasu honetan, okerrez banago, Real Madrid, Barcelona, Athletic Club eta Atletico de Madrid izango dira superkopa horretan, eta horiek, ronda hau pasaz gero, momentuz pasa dute Atletico Madridek eta Barcelonak, esan bezala, beko mailako taldeen aurka jokatuko dutela, eta noski, niri formatu hau egia da partidu bakarrera jokatzea gehiago gustatzen zaidala, baina iruditzen zait oraindik ere baldintza gehiegi daudela, baldintzatu egia dagoela, eta hasiera batetik ahal izango balitz, niri behintzat gehiago gustatuko litzaidake, Errege kopako zozketa hori guztiz zozketa purua izatea, eta lehen errondan ere, lehen mailako taldeen aurkako partidak izan behar badira, horrela izatea, azken finean iruditzen zait, esaterako bigarren mailako talde askok, ez dutela bat ere interesik Errege kopan, badakitelako dauden baldintzekin eta kopak duen formatuarekin ez dutelako oso urrutira iristeko ere aukera gehiegirik. Bai, egia da duela urte batzuk aldatu zutela formatua egitura, eta aurrekoarekin alderatuta desente hobea dela, baina oraindik zuk esan duzu bezala baldintza gehiegi eta ez da guztiz ere erakargarria. Beti azkenan talde hondien entzat egoten da, nik uste Espainiako futbolean behintzat ikusi alik eta urrutien iristeko, nahiz eta formatu berri hau egin denetik, irabazle berri desente egon diren, edo, azken aldian kopa iraz ez duten talde asko, adibidez, Atleti, Reala, Mallorcanen kontra jokatu zuela final Atletikek, Valentziak ere irabazi zuen, Betisek, baina oso baldintzatuta dago, eta adibidez, Frantzian, adibidez, kopa talde gehienek regionaletatikan regionaletako taldeak parte hartzen dute, eta udan bertan, aurre demoralditik bertan azten dira leian, eta zozketa, nahiz eta lehenengo mailekoak beranduago sartzen diren, hori pixkater ulertu dezaket, ze bestela talde mordoa izango lirateke, baina, zozketa zozketa purua da, edo zein talde jokatu dezake, edo zein taldeen kontra, eta edo zein zelaitan, eta hori ere, Ingalaterran ikusi dezakegu, adibidez, final 16etan, edo aurrekoan,
adibidez Liverpool batek Manchester Uniteden kontra jokatu dezake, eta hirugarren mailako talde batek hirugarren mailako baten kontra jokatu dezake. Eta nik uste horrelako zozketak erakargarriak direla, eta kopa bat erakargarriago egiten dute, eta hor bai daudela benetako sorpresak ikusteko aukera. Esan nahi dut, hemen talde txikiak ondo iruditzen zait, beraien zelaian jokatzeko aukera izatea, baina bueno, ere bai zergatik itzu zozketak esan badu, bihar anoetan jokatu behar dezula, nahiz edazu hirugarren mailako talde bat izan, zergatik ez hori ere, bueno, zozketak eman dezaken magia da txapelketari, eta nik uste naiz eta azken urtetako formatu hobea den, oraindikan Espainiako kopa, beste herrialde batzuetan dagoen kopa formatutik urruti dagoela. Bai, ni horrekin ere ados nago, hemen iruditzen zait eta aipatu da moduan hasiera batetik zozketa hutsa izan beharko litzatekeela. Zuk aipatu duzu, ez? Adibidez, Talavera bezalako talde bati, noetan jokatzea tokatzen bazaio. Nik hemen akaso egia da zerbait egitekotan, takilaren edo saldu diren sarreren eguneko zati bat Talaverari ematea ondo ikusiko nukeela, eta kasu honetan berago dagoen taldeari takila bitartez, sarreren bitartez lortutako diruaren zati bat ematea esango nuke ideia ona izango litzatekeela, azken finean talde hauek etxean jokatzen dutenean askotan denboraldian zehar izango dituzten gastuak ordaintzeko aukera izaten dutelako horrelako partiduekin, sarrera asko saltzen direlako, baina talde handiei dagokionez, Real Madrid, Atletico Madrid, Barcelona, formatu honekin horrelako talde handiek, talde txikien aurka ez usteko bat izateko aukerak oso urriak dira, eta esango nuke hasiera batetik ere lehen kanporak eta batean, Real Madrid edo Atletico Madrid partida berean egon behar badira, hori ere erakargarriagoa izango litzatekela, eta askotan zuk aipatu duzu moduan, Frantzian eta beste hainbat herrialdetan jokatzen diren kopetan, askotan bigarren mailako, hirugarren mailako taldeak oso urrun iristen direra, askotan Alemanian esaterako, ez? Ia zokerrez banago bigarren mailako talde bat iritsi zen finalera, eta hemen horrelako zerbait ikustea errege kopan, ezinezkoa dela ez dut esango, baina oso zaila da gaur egungo formatuarekin. Bai, azkenean akaso sorpresa eman dezaken talde batek pasa ditzazke bizpahiru ronda, baina gero azkeneko rondetan sorpresa baten jarretzea oso zaila egiten da. Eta bueno, pixka bat, ez, zozketa buruarekin, horrelako gauza politako lortu daitezke, edo bueno, behintzat behartzen dituzu lehenengo mailakoak, ezu, lanean jarri eta benetan kopa aurrera atera nahi badute, erakutsi ezatela zein den lehenengo taldea, lehen mailako taldea, eta horrela ikusiko lirakete kopan zertarako gaiten talde bakoitza. Baina, bueno, onda zitzain da gero, nahi badezu pixka bat, aipatuko dugu kopa, euskal taldeek kopan egin duten ibilbidea historian zehar, bat aipatuko dugu pixka bat sakonago, baina pixka bat lehen kopa jokatu zenetik gaur egun arte, euskal taldeek irabazi dituztenak aipatuko ditugu, ondo iruditzen bat zaizu? Primera, bai. Denok argi dakigu edo jende gehiengoak dakigu kopa gehien dituen euskal taldea, Atleti dela, ezta? Okerrez banago, 23, ezta? Zakit, baten bat gehiago ere baden, hor badagoelako esango kopa bat dela Atletitek irabazia, baina ez dakit zehazki ze urtetan, ez dakit beste izen batekin, edota txapelketak formatu desberdin bat izan zuela, eta horregatik zuzenean finala jokatu zela, edo antzeko zerbait. Baina hor badago beti koparen bat kolokan, Atletikek esango nuke 24 direla edo esaten dituela, 25, baina beste webgune batzuetan bat gutxiago. Baina ez dakit zehazki orain buruz ari naiz, baina antzeko zerbait esango nuke badagoela. Hala ere, euskal taldeen artean nola ez, errege kopa gehien irabazituen taldea da, nabarmen gainera, eta berak Atletikek baino gehiago, Bartzelonako ekarrik irabazi. Bai, Bartzelonak ditu, eta duela ez hainbeste pasa zuen Atleti gainera, okerrez banago. Eta bai,
lehenengoa 1903an irabazi zuen, Pentsa. Madrid Futbol Klub taldearen kontra, Castellanako hipodromoa jokatutako partidua. Ziur aski ikusleen artean Odriozola izango zen. Bere birraitona, kaso bai. 3-2 emaitzaz irabazi zuen, eta azkenekoa, duela bi denboraldi irabazi zuen Atletikek, Mhm. Mallorcaren kontra, Kartugan jokatutakoa, penaltietan, uste baino gehiago sofrituta, Bai. eta, baina, bueno, egia daren mende honetan Atletikek kopan saiatu dela, hori ukaezina da, 2008-2009 finala jokatu zuen, 2014-2015 berriro finala jokatu zuen, 2019-2020an Realaren kontra galdutako derbian ere jokatu zuen, bueno, eta pandemiarekin 2 urte berdina jokatu ziren, baina 2021 ere, Bartzelonaen kontra jokatu zuen, beraz final asko galdutakoa, eta azkenean 23-24an kopa irabaztea lortu zuen, 1984tik lortu ez zuena. Pentsa. Aipatu dugu ez, Villarreal bezalako talde batek oro har kopan oso emaitza txarrak lortzen dituela, esango nuke Atletik kontrakoa dela. Egia da 84 urtetik esan duzu moduan kopa irabazi gabe zegoela, baina azkeneko urteetan eta 21 mendean, askotan finalera iritsiak eta finalerdira iritsiak, eta bai, Atletik eta kopa, bueno, eskutik joan diren txapelketa eta altatle bat izan dira ez. Bai, ala izan da, eta nik uste beti dagoela Atlet naiz eta gaizki edo beto egon ligan edo beste txabalketa batean, kopan egia esan, beti maila ematen duen talde bat da, eta oso arregla da Atleti bezalako talde bat, final laurdenak edo finalardiak baino lehenago ere akaso, kanpoan galditzea. Gero, urrengoa irabazi zuen Euskal Taldea 1909an izan zen, Reala sortu aurretikan, Klub Ziklista San Sebastian izan zen kopa irabazi zuen urrengo Euskal Taldea. 1909an, 3-1, Madrigo Espainol taldearen kontra. Madrilgo Espainol? Bai. Nik talde hau ere izan zenik. Talde horretan esan beharra dukat, Manuel Arotzena izaneko jokari bat zegoela, eta nik 3. abizenez Arotzena daukat, eta nire oraintxe dago ziur, baina zer den zehazki, baina nire urrutiko familiarra da. Ara. Horrelako esklusioak ere baditu European, horrelako historioak. Aipatu behar dut nik ere baditu dela Osabak eta Lengusuak Arozena abizenarekin, kasu honetan Goizuetakoak. Haiek gehiago pilotan aritu izan dira, baina, bueno, hemen ere birraitonaren Osaba bada ere, hortxe, kopako txapeldun bat, zure familian, hori ezin du edo nork esan. Bai? Zure bigarren Lengusua aipatu zenuen Igor Gabilondo, por cierto, larun batean Bai. ikusi nuen, besterik gabe. Ez nuen agurtu, baina hortxe ikusi nuen. Bueno, hurrengoan agurtu beldurri gabe, bai. Urrengoa 1913an izan zen, Atletiken kontra gainera, Madrilen jokatutakoa, Racing de Irún, Reunion horretik zegoen taldeak, irabazi zion Atletikin, 1913an, urrengo euskal taldeak, irabazi zuen kopa. 1918an, ja Real Unionek irabazi zuen lehenengoa, Real Union izenez, Madrid Futbol Klubri, 2-0. Urrengo urtean 1919an Getxoko Arenasek irabazi zion Bartzelonari, 5-2, prorrogan. Akaso Álvaro Vázquezek golen bat egingo zuen, partida hartu? Ez dut uste urte egietan, baina bai, hor Getxo, kuriosoa, gaur egun pentsazina, Getxok kopa bat irabaztea, bai, hor badauka bat. Gero Atletikek jarraitu zuen kopak irabazten, baina bueno, Real Unionek beste bi lortu zituen, 24an eta 27an. Eta gero ja Atletiken 10.000 kopa eta gero, 80. hamarkada izan zen pixka bat oparoa euskal taldeentzat, Atletikek lortu zuelako bat, eta Realaren izenez bintzat lehenengoa, 86-87an, Atletico Madridi penaltietan Zaragozan irabazitakoa, denak gogoratzen dugu, Arkonadak, okarez banago, Kike Setien igalitu zion penalti bat. Kike Setien, ara. Usteet bera izan zela, azkeneko penaltia bota zuena, eta gelitu ziona Arkonadak. Eta aroia, mendio entara egin behar dugu saltoa, hor agertzen zaigu txapelik gabe, baina
baina finalera iritsita 2004-2005ean Osasunak, Betisen kontra galdu zuen luzapenean ere bai, Vicente Calderonen futbol zelaian, Bai. gero Atletiken galdutako hainbat final aipatu ditugula ja, 2016-17an 3-1 irabazi zion Bartzelonak Alabesi, Alabes lehenengo aldiz iritsi zen finalera, eta galdu egin zuen, 3-1 Bartzelonan kontra, Teo Hernandez sortutako golura, gogoratzen dut, Bai. Bai, bai. eta 2009 eta 2008an, Euskal Derbian Realak Atletik irabazi zion partida famatu hori ere, publiko edo ikusleri gabekoa Sevillako Kartujan. Mhm. Errepaso honetan interesgarria, hemen ere aipatu genuen, ez? Euskal jokalariek Hego Amerikan egin zuten lehen bira horretan, bereziki 20. Mende hasieran errege kopa irabazi zuten euskal talde asko izan genituela, eta lehen hamarkada horietan euskal futbola nolabait modan zegoela, baina errepaso honekin ere ondo edo nahiko argi geratzen da, ez? Nola lehen hamarkada horietan 20. Mendeko hasieran euskal taldeek errege kopa asko irabazteko aukera izan zutela, eta gainera hainbat euskal talde. Gaur egun esango nuke ia pentsa ezina dela, noski lehen mailan dauden taldeak iritsi daitezke finalera, baina azken urteetan Realak edota Atletikek soilik irabazi dute errege kopa, baina hori, 20. Mende hasieran, Real Unión, Getxoko Arenas, Atletik, Klub Ziklista, pixka bat denetarik izan genuela, ez. Bai, hori da. Eta hori izan da pixka bat errepasoa kopan euskal taldeak egin duten bideari buruz, baina bueno, pixka bat ere badaukazu zerbait mende hontakoa, ez futbol pixkat modernoagoa eta ez ustekoak edo horrelako talde txiki kopa irabaztekoak ezinezkoagoa denean, eta badaukazu zerbait, prestatuta, ez sorpresa txikiren bat. Bai, aipatu dugu gaur ere izan ditugula hainbat ez usteko, Villarrealen porrota besteak beste, baina nik esango nuke errege kopan gogoan dudan ez ustekorik handiena euskal taldei dagokienez, 2008 urtean gertatu zela, eta protagonista moduan, Real Unión izan genuela. Gainera garai hartan, oraindik ere formatu zarra genuen, hau da, joaneko partida eta itzulelako partida jokatu behar zen, eta Real Unionek Real Madrid kanporatu zuen, lehenik eta behin Irunen 3-2 irabazita, eta ondoren Bernabeun azken momentuan 4-3 galduta. Beraz, globalean 6-6 geratu ziren, baina noski, kasu honetan txetik kanpo gol gehiago egin zituelako, garai hartan bigarren mailan zegoen Irungo Real Unión, hurrengo fasera pasatzen, final 8-etara. Meritu handia du, bigarren B mailan egonda Bernabeura joan eta 3 gol egitea, ez da hauntzaren gauerdiko ez dula, baina pixka bat errepasatu ditzakegu esaterako, bai Real Unión eta bai Real Madrilen jokatzen zuten jokalariak eta besteak beste golegileak. Hemen esan behar da historiko eta leyenda asko aurki ditzakegula. Lehenik eta behin Irunen jokatutako partidan, esan dugu 3-2 amaitu zela, Real Unionen amaikakoan, Otermin Berruet, Jon Carracedo, Larraintzar, Mendinueta, Josu Villar, Joseba Agirre, Eneko Romo, Goikoetxea, gaur egun Eibarreko nesken lehen entrenatzailea, Kero eta horrelari moduan Dominguez. Real Madrilen kasuan, ez da amaikako txarra, esan behar dut, eta ondoren gainera Bernabeun talde hobea atera zuen, atean Jartzi Dudek, atzean Michel Salgado, Marcelo, Royston Drenthe eta Gabriel Gaintze, zela jardian Christopher Metzelder ere titular izan zen, zela jardian Mamadou Diarra, Guti eta Delarrez, eta aurrean bi argentinar, Javier Saviola eta Gonzalo Higuaín. Bagia esan izen handiko taldea, ez da bat ere talde makala. Esan bezala 3-2 amaitu zen, golegileak kasu honetan Real Madrilentzat Saviola eta Gonzalo Higuaín izan ziren, bi argentinarrak, eta Real Unionentzat bigarren minutuan Dominguezek egin zuen gola, ondoren 2-1 20. Minutuan Josu Villarrek, eta 73. Minutuan
3-2 jarriko zuen Goiko Etxeak. Hori izan zen partidaren emaitza, 3-2, 2008 urteko urriaren 30ean. Baina esan bezala, eta hemen dago nik esango nuke meriturik handiena, hau joaneko partida izan zen, baina itzulerako partida Santiago Bernabeun izan zen handik pare bat astetara, eta 11koei dagokienez, Real Madridek dagoeneko egin zituen aldaketa txiki batzuk, eta esango nuke hemen bai, 11koak maila zertxo bait gehiago baduela, Real Madriden kasuan, Jerzy Dudek, Michel Salgado, urrezko baloia izandako Fabio Cannavaro, Marcelo, Metzelder, Gago, Snyder, Rafael van der Bart, Drente, Raúl, hat-tricka egin zuen Raúl, eta Saviola. Aldiz, Real Unionentzat, atean Eduard, ondoren atzean Berruet, Zubaitz Gurrutxaga, nik enuen gogoan zehazki partida hau jokatu zuenik, baina mentxe izan zen Zubaitz Gurrutxaga, Larraintzar, Josu Iglesias, Salcedo, hemen beste ezusteko bat, Manu García, Alavesen kapitain izandako Manu García, Realeko Arrobian ere jokatu zuen, ez, okerrez banago. Bai. Aitor Sanz, Jagoba Beobide, klasiko handi bat, eta lehen ere Iñaki gaipatu du, larunbat arratsaletan Jagoba Beobide behin baino gehiagotan ikusi du EITB-ko partidutan, Abasolo eta Seguro. Ondoren aulkitik irten ziren Eneko Romo, eroi handia izan zen partida hartan, 89. minutuan gola sartu zuelako, Juan Domínguez eta Goiko Etxea. Eta aldiz, Real Madriden kasuan, Javi García zelairatu zen, Alberto Bueno eta Gonzalo Higuaín. Emaitzari dagokionez, esan bezala, 4-3, hemen ez ditut golegileak hementxe, Alberto Buenok gol bat egin zuen, Raulek 3, eta Real Unionen kasuan, bat Salcedok, bestea Abasolok, eta esan bezala, heroi handia, 89. minutuan gola eginda, Eneko Romo izan zen. Nik hau da euskal talde baten inguruan gogoratzen duran balentriarik handiena, kontuan hartuta zein zen arerioa, zein zen formatua, esan bezala, Irunen irabaztea, iruditzen zait dagoeneko balentria handia dela, baina ondoren Real Madridek pentsatuko zuen Santiago Bernabeun jokatuta etxean, etxeko lanak eginda nahiko izango zela, akaso Real Unionen aurka 2-3 etxean irabazi zezakeela talde txamartineko taldeak, baina kontua da Real Unionek esan bezala bigarren mailan egonda eta Zuaitz Gurrutxaga eta Manu García bezalako heroi handiekin, 4-3 emaitza lortu zuela, eta final 8-renetara pasa zela. Ondoren egia da final 8-renetan Real Betisen aurka kalean geratu zela, Irunen utxeta bat galduta eta Sevillan bat eta utxe galduta, baina nik gogoratzen dudan balentriarik handiena da, 12 urte nituen garai hartan, eta oraindik ere ondo gogoratzen dut garai hartan bizitakoa. Eta geroztik esango nuke zuela horrelako zerbait bizi, behintzat euskal taldei dagokienez, Real Madridek ere Alcorcoren aurka hartzeko zerbait egin zuen, 2 urte beranduxiago, baina ez dakitzuk gogoratzen duzu behintzat horrelako beste zerbait euskal taldei dagokienez. Bai, ez da Real Madrid edo Barcelona horrelako talde bat kaleratzea bezalako zerbait gainera beraien zelaian, baina gutxi gogoratzen dut, oso txikia ginelako, baina beti aipatzen da ere Gipuzkoar derbi bat, egon zera 2000 urteko abenduan, eta Beasainek, gara hartan bigarren mailako taldea zen, gaur egun baina zeo hobeto zegoen, baina Realak kaleratu zuen. Eta hori ere Gipuzkoako talde batzen zen, eta Gipuzkoako talde nagusiena kaleratzea sekulako balentria izan zen, gero Zaragozaren kontra kanpoan gelitu zen, Beasain, baina egun hortan Realak kaleratu zuen 2-1, Egoitz Sukia Ataundarraren 2 golekin, Realaren Dimitri Koklov, errusiarrak egin zuen, baina hortxe ere egun hortan sekulako sorpresa batez ere Gipuzkoako futbolarentzat.
egia esan nik enuen gogoan, aipatu zuen moduan gu oso txikiak ginen, baina Beasain bezalako talde batentzat eta Beasain bezalako herri batentzat, Gipuzkoako zakit talde nagusia izan, baina talde historikoena eta talde handiena, kanporatzea, esango nuke ikaragarrizko balentria izan zela, gurre altzale moduan, ez gaude bereziki harro kanporaketa horretan egindako e, paperaz, baina esango nuke errege kopan azken urteetan gauzak asko hobetu dirara realean, baina Lleidaren aurka, Mallorcaren aurka, Bai. Kordobaren aurka, realak Mirandes ere ikaragarriz. urteren batean, edo Figueres ere okeraz banago, Kataloniarrak, zure etxetik gertu izenko herria dela, okeraz banago, kaleratu zituen, enago ziur. Aztekitu, Figuerasen aurka ere galdu genuen, Baina bai, baina realak azken egia da real. urteetan zertxo baita hobetu dugu, baina hogeita bat garren mende hasieran izandako kanporak eta askotan, gainera lehen kanporaketetan, bueno, itxura oso eskasa erakutsi izan du talde txuri urdinak, eta bai, hau ere, bueno, gogoratzeko modukoa, Beasainen balentria hau. Bai, hori, 21 garrenean esan zuen bezala, Imanol Alguazil Realako alkira iritsi arte Realaren paperak kopan, Jagoarekin final aurreko hiek kenduta, beti oso paper eskasa egin du Realak kopan. Eta kopako historiakin eta amaitzeko, bueno, esan behar daukat bukatu dela Osasunaren eta Huesken artekoa, 2-4 irabazi dute gorritxoek, Mhm. Zelta kapoan gelditu da, penaltietan Albazateren kontra, hortxe beste sorpresa bat, Bai. Alabez utxean dago atxeden aldian, eta Real Madrid ere atxeden aldian, baina dagoeneko utxe eta bi irabazten ari zaio, eta alaberari, beraz, oraingoz, horiek izan dira, bihar gaurko emaitzak, eta bihar gogoratu dugun bezala, Atletikek jogatuko du Galizian Ourensen kontra. Bikain, bueno, hemen utziko dugu erre koparen errepaso historiko hau, baita orain arte izandako emaitzak, eta kaso gaurko saioa izten joateko errepasatu ditzakegu pixka bat asteburuan izandako emaitzak, ligan izandako emaitzak, eta asteburu honetan izango ditugun partidak. Bai, hala da, bukatzeko, hori aipatuko dugu, eta, bueno, jardunaldia Austrialean ireki zuen lehen mailan Realak, lehenengo zati txukun baten ostean, segulako ondamendia bigarren zatian, jetxira postuatan zegoen Gironatek buelta eman zion markagai hori, nora ezean ibilizen Real baten kontra, eta horren ondorioz, Sergio Francisco kaleratu izan da. Pena, baina ez zaizkio arrobian bezain ondo joan gauzak lehen taldean, eta bueno, hitz egingo dugu zabalago honen inguruan, eta entrenatzaile berriaren inguruan zeo dakigunean, eta horrengo saioetan, baina bueno, Realak ze entrenatzaile jartzen duen, oraingoz bigarren taldekoan Sotegi jarri du lehen entrenatzaile postuan, eta Agirretxe bigarren entrenatzaile postuan. Nork esango liguke duela 10 urte, Ansotegi eta Agirretxe Bai. izango dira orain Real lehen taldeko entrenatzaileak. Baina bueno, larun batean Osasunak Kamnuen jokatu zuen, egia esan, bueno, partio nahiko txukuna egin zuen, gauzak zail jarri zizkion Barçari, baina azkenean Rafinak 2 gol sartu zituen azken 20 minutuetan, eta 2 huts, bueno, zoritxarrez esperotako emaitza, baina bueno, pintzat, Osasunak badirudi pixkat berpiztu duela, buelta mandiola goerari, eta badi joarare pixkat obera. Eta igandean Atletikeko oso itxura txarra eman zuen Bigon astean zehar PSG-ren kontra berdinketa on bat lortu eta gero, baina 2 huts eta oso desitxuratuta egon zen taldea Bigon, eta 2 huts galdu zuen Zeltaren kontra, eta gero igandea itxi zuen partidua Mendizorrotzan, oso partidua lehiatua espero genuen bezala, gomendatu genuen partidua, pentsatzen uste eta asmatu genuela partidua gomendatzen, baina azkenean bat eta 2 irabazi zuen Real Madridek, Xabi Alonso Tolosarrak bere postua salbatu zuen, eta Alabesek, bueno, hor jarretzen du, 12. postuan, partidun bat egin, baina ezin izan zuen punturik lortu, beraz, horiek izan ziren, azken jardunaldiko emaitzak, eta orain, bueno, barkatu, horiek lehenengo mailan, bai, eta bigarren mailan, Sansek sorpresa eman zuen, esan genuen aurreko astean lehen aldiz galdu zuela anoetan, Sportingen kontra, eta lehen puntuak lortu zitazken etxetik kanpo, etxetik etxean lehenengo porrota lortu eta gero, eta bai, hala da,
bigarren postuan zen Deportibo bati, utxe eta hiru irabazi zion, Riazorren, eta, bueno, ba, Sanse ere, sekulako balentrea egiten bigarren mailan eta oso urte ona. Hor da bila, garren postuan, sufritzeko urte izango da, ez bairi gabe, baina oso lan ona, Sanse egiten ari dena, eta Eibarrek, ba, bueno, Kordoban utxe eta utxeko berdinketa lortu zuen, askorako balio ez diona, baina behintzat bolada txar hori mozteko puntua izan zen, eta bueno, ba, ea horrean datozen partidoetan, pixkat buelta eman diozeioken, eta Beñat San Josek ere postua mantendu dezaken. Bai, Eibarren kasuan aipatu duzu, puntutxo bat lortu zuela Kordoban. Gaur egun taldea nola dagoen ikusita ez da nahikoa, jetxira postuetan dago, 18 punturekin soilik, baina noski, kontuan izan da etxetik urrun lortu duen hirugarren puntua dela, bueno, egoera hau da, hiru berdinketa soilik lortu ditu etxetik kanpo, baina oraindik ez du irabaztea lortu, eta zuk esan duzun bezala, Sansek lortu zuen bere lehen garaipena etxetik urrun. Nork esango luke, Deportibo etxean ikaragarri ondo zebilen, eta oro har, bueno, igoera postuetan, bigarren postuan da, eta gainera emaitza horrekin, utxe eta hiruko emaitzarekin, ondoren kopan aipatu dugu, Deportibok Mallorcaren aurka irabaztea lortu zuela atzo bertan, bat eta utxiko markagailuarekin, beraz kopan aurrera egitea lortu duela, baina, bueno, Sanserentzat urrezko 3 puntu, eta ea urtea amaitzeko etxean beste 3 puntu ere lortu ditzakeen. Ipar Euskal Herriari dagokionez, Nazional B mailatik hasiko gara, errepasoarekin, beti bezala. Kasu honetan, Abiron Baione taldeak 2-1 irabaztea lortu zuen, Abranxe taldearen aurka. Gainera azken minutuan, 80. minutuan egin zuen gola. Banakoa, lehen aipatu dugun Marvin de Limak egin zuen, hortxe datua, eta lehen aipatu dugun moduan, 3. postuan da sailkapenean, lider den Bordeleko Gironden taldetik puntu bakarrera, eta beraz emaitza oso ona, eta bestetik, asteburuan gomendatu genuen beste partida Angeluko Genete partida izan zen, edo tamendik aurrera Angeluko Isatxak, euskeraz, baina aipatu behar dena da, partidua larun batean jokatu behartzen, arratsaldeko 7etan, Angeluk, Zestas talderen aurka, baina 55. minutuan, etxeko taldea, Angeluko taldea 1-0 irabazten ari zenean, Lambroa sartu zen zela inguru hartan, eta ikusten denez, jokalariek eta epaileak ikusteko ikaragarrizko arazoak zituzten, baloia ere etzen behar bezala ikusten, eta arrazoi honen ondorioz, denbora arrazoien ondorioz, eta Lambroak eraginda, partida bertan bera utzi zuten, 55. minutuan, eta oraindik esango nuke ez dela erabaki noiz jokatuko den partida, baina ez zutenan partidua amaitzeko aukerarik izan, naiz eta 1-0 irabazten zijoan, etxeko taldea. Hori da, eta amaitzeko, asteburuan eta egiko ditugun partidak errepasatuko ditugu. Bai, Jose Mari hemen, aipamen bat, hau bukatu aurretik, nahiko deigarria ditu zait, alde batetik Angeluko partida larun batean bertan bera geratu zen Lambroagatik, eta ondoren igandean, Kroazia aldean, Pulan, Istraren partidua, ere bertan bera geratu zen arrazoi berdinagatik. Lambroa sartu zelako, eta bigarren zatiko azkizen minututan, 1-1 zijoazenean ere, hemen egontzen Aratzola Izolaren Istraren partida, hau ere bertan bera garatu zen Lambroagatik, ez dakit Angelutik Pula aldera larun batetik igandera iritsiko zen Lambro berdina den, baina, nahiko deigarria ez, asteburu berdinean 2 partidu Lambroagatik bertan bera geratzea, baina horrelakoak ere gertatzen dira. Bai, protagonismo gozez. Lambroa asteburu honetan. Egia da, Kroazian eskotan Lambroa ordez Bengalen kea izaten dela eta, baina, Lambroak ere, eukidu bere tartea, asteburu honetan. Hori, amaitzeko partidak aipatuko ditugu asteburukoak, lehenengoa jokatzen lehen mailan Reala izango da Levanteren kontra, 4 honetan Ciutat de Valentzian, azken postuan den Levanteren kontra ere Julian Calero entrenatzaileak kaleratu dute,
oraintxe bertan entrenadorea lortu gabe daude, beraz, Jon Ansotek egingo du jarraituko du Realean entrenatzaile gisa, eta Álvaro del Moral Levanteren bigarren taldeko bigarren entrenatzaile izango da, lehen taldea zuzenduko duena partida honetan, bi taldeak entrenatzaile berria lortu arte. 6:30 Sadarren Euskal Derbiokiko dugu, Osasuna eta Alavesen artekoa. Osasuna Alavesengatik 3 puntura dago, beraz oso partido politia espero da. Eta urtea ondo bukatzeko, Osasunak beste garaipe bandeko du etxean, eta Alavesek ere mantentzen duen bere bolada ona, edo puntu pilaketa hori. Eta Atletikek igandean jokatuko du, astelenean jokatuko du, igandean ez, astelenean jokatuko du etxean, sekulako denboraldia egiten ari den, Bartzelonako Espainolen kontra. 5. Postuan dago, Champions postu datik 4 puntura, baina partida bat gutxiagorekin. Beraz, Atletikek etxean oso partido zaila, baina garaipena eskuratuta ere hurbildu egingo da Europako postu horietara, beraz, Atletikek Espainolen kontra garaipena lortu dezaken. Eta bigarren mailan berriz, aipatu dugu nola biltzan bi taldeak, asteburua irekiko duen ostiralean Eibar izango da oso denboraldi irregularra egiten ari den Valladolid baten kontra, baina Valladolid beti da goian egoteko favorito bat, 24 punturekin 10. postuan dago, baina bueno, Eibarrek 2 puntura ditu, oraingoz salvazio postuak, eta Ipuruan beti da zaila, kanpoko taldeentzat jokatzea, beraz Eibarrek zer lortu dezaken Valladoliden kontra. Bai, alare, harritzen naiz, atzo kopako partia izan zuten, aste artean, eta ostiralean berriz jokatuko dute, baina, horrelakoak ere gertatzen dira bigarren mailako egutegian, baina deskantzatzeko denbora gutxi izango du talde armaginak. Bai, eta Sansek igandean jokatuko du arratsaldeko 4:04 ez dakite oraindik nun, anoetan edo zubietan esatu zuten agian zubietan jokatu zitekeen partida zela asteburu honetan, oraingoz ez dago esan da, eta ikusteko dago ere Ansotegik zuzenduko duen taldea edo ez, baina Zeuta bat, igo berri den Zeuta bat, eta oso denboraldi ona egiten ari da, 9. postuan da, 26 punturekin, playoff postuetek 2 puntura, baina, Sanse 16. da 21 batekin, beraz, irabaziz gero Zeutari asko hurbilduko zaio, eta partida politak oso interesgarriak espero dira, asteburu honetan. Bikain, mentxe astebukara honetan izango ditugu partidak. Iparraldean ez dugu partidurik izango, hemen jokatuko den partidu bakarra, eta oraintxe ikusi dut jarri dutela jardunaldia, Angeluko Jenet eta Zestasen arteko partidua izango da, baina besterik gabe, esan dugu moduan, Lanbroaren ondorioz etzelako partida amaitu, eta azken 35 minutuak jokatuko dituzte Angelun. Partida larun bat honetan izango da, arratsaldeko 7:00, baina gainontzekoan Nazional B mailan ez da partidurik izango, Kopa jokatuko delako Frantzian, eta esan dugun moduan urteko lehen partida Bordelen izango du, Abiron taldeak. Gaurkoz honekin itxiko dugu saioa. Saio honetan dotorea izan dela esango nuke, berezia ere gaurkoa. Ez dakigu zehazki urrengo astean edota urtea amaitu aurretik beste saiorik izango dugun. Baina esango nuke, saio hau ere opari polita izan dela, gabonetarako, eta bai zuri Jose Mari eta bai entzule guztiei, egu berri ona, opa dizuet. Hori da, badakigu pixka bat gabonak elkartzeko ere familiarekin baina gainentzuken elkartzeko data zailagoa dira, beraz ikusiko dugu, saio egingo dugunez, baina ez zer gauza sare sozialetan ere aipatuko dugu, eta beste aste betez plazera izan da Josu, eta elkartzen berriro elkartzen ez bagera, egu berrion eta urte berrion. Halaxe da, beti bezala, ondo esanak gogoan hartu, eta gaizki esanak barkatu. Agian urrengo astean eta hemendik pare bat astera itzuliko gara, baina esan duzu moduan horrela ez bada, urrengo urtera arte eta urte berri on denoi. Zarka handi bat. Agur, agur. Agur, agur. Baloiaren atzetik, doaz 22, jokaldi bikainak da, hamaika opari. Futbolaren munduan, kontu zaru gari, ez gara jarda ezagun, bertain jokalari.